Hasiko gara ba? Venga. Ongi etorri guztioi, mila esker etortzeagatik, solasaldi honetara. Despistaturik balego eta argia ikusi duelako sartu bada, esanen dugu liburu aurkezpen batera gatozela, solasaldi bat izanen da. Eta, garazi naiz, Txalaparta argitaletxetik nator, Andoni Olariaga filosofoa Iratzarreko kidea da, eta Naia Torrealda Mandaluniz, esanen dut, barkatu, egilea eta Arratsalde hontako protagonista. Eta eskerrak ematearekin batera ere Iratzar Fundazioari eskerrak txoko hau atontzeagatik eta beti hain goxo hartzeagatik bai gu eta bai etortzen zareten guztiok. Eta aipatuko ditut holan bi gauza Naiari buruz, nik baino beki ezagutzen duzue hemen zaudeten gehienok seguraski, baina protokoloak hala agintzen du. Historian arloan batez ere ikasketa ofizialetatik esanen dugu historiatik datorkigu, gradua eta masterra historian egina dauka eta irakaslea ere bada bigarren hezkuntzan, oraintxe hortan hori du lanbide. Eta gero askok ezagutuko duzue ere militantziatik eta urte asko 2015 geroztik Euskal Herriko bilgune feministan dabil, eta bestela ere mugimendu feministaren hainbat ekimenetan eta ekimen eta jardueretan parte hartu du eta eledun ere ikusi izan dugu eta hortan batez ere ibilia da. Eta orain ere idazle, gehituko diogu biografia horri, eta sartu aurretik liburuan esan nahiko nuke Ipar Orratza bildumaren 10. alea dela, eta beraz ospakizun eguna ere badaukagula gaurkoa, 10 ale ez baitira edo zer. Eta 5 urte daramatzagu bilduma honekin, Iratzar Fundazioaren eta Txalaparta argitaletxearen arteko lankidetza bada, eta urtean gutxi gora bera 2 liburu ateratzen, eta esan bezala 10. da, hainbat gai bildu ditugu 10 ale hauetan, eta hor gero nahi baduzue maila jarri dute, guztiak hor dituzue. Askotariko gaiak dira esan bezala, baina denak ere gaur egungo pilpilean dauden gaiak eta eztabaida gai daudenak eta iruditzen zaigunak mahai gainean jartzekoak direnak eta eztabaidarako direnak. Batez ere hori da ere bildumaren helburua, eztabaida piztea eta sustatzea eta elikatzea. Helburu hori zeukan sorreran bildumak, Andonik ere pixkate hitz egin du honi buruz, baina jarraitzen dugu helburu horrekin, eta oraingoan amaieratik hasi Euskal Feminismo aldaketarako paradigma liburuarekin gatoz. Eta, hasteko eta behin, nahiko nuke, ez lehenago, igual, zuke aipatuko duzu, sartu aurretik liburuan, hori da. Bueno, mi esker dena itortzagatik, guk ere, liburu bakoitza aurkezten dugunean, garazi hasi den bezala, lehenik eta behin Txalapartari eskerrak eman behar diegu, jarri dizkiguten erraztasun guztiengatik, gero ere liburu guztien prozesuan, batez ere garazik egiten duen lanagatik, horrek pilo bat errazten du ere gure lana, eta gero prozesuan, goten da ere jende bat inguruan, Itziar ere hor dago atzean, batzuk agertzen gara hemen, baina jende asko dago atzean lan hau egiten, eta horiei ere
eskertzea. Bigarren ideia, hiru ideia labur, porque batez ere etorri gara nahi entzutera, baina bildumaz ere beti esaten dugu eta gustatzen zaigu azpimarratzea, bilduma sortu genuenean sortzen zela ideia batekin, eta ideia horretan garrantzi antzekoa ematen geniola liburuaren edukiari, baina baita ere formari. Osea, ikusten baldin badituzue liburuak, pues bueno, denak dira tamaina batekoak, estilo, nolabaiteko estilo batean edo idatzia daude, esan nahi da, pues bueno, ez dira zita asko pilatzen diren liburuak, irakurterrazak, baina hori gaizki ulertzea, ez? Bueno, badagoela idazleen aldetik kriston lana gauzak sintetizatzen eta askotan esaten dugu erresagoa dela kakotxartean ere, porque ez du esan nahi liburu luzeagoak, bueno, erresagoak izan daitezke edo ez, baina asko kostatzen dela, pues eztabaida konplexuak eta jende asko atzean dituzten prozesuak eta bar, pues halako liburu batera ekartzea, injustiziak ere egiten dira, bueno, pues hor idazleen partetik hori uste dut eskertu behar dela eta kasu honetan ere hori azpimarratu behar da. Eta bukatzeko liburuaz, eta aurreko ideiarekin lotuta, ez? Pues, guztiekin egin bezala pare bat ideia aipatzearren, prozesua izan da polita, pixka luzea izan da, oso polita izan da, nabaritzen da hor beste liburutan bezala, ez? Autorea hor dagoela, bizi izan dituela, bizi izan dako prozesuetatik hitz egiten duela, sartzen duela eskua, kritika irekitzen ditula eztabaidak eta kasu liburu honetan ikuste hori benetan azpimarratu beharrekoa da, baina erantzunkizunetik ere eginda dagoela. Irekitzen diren zera horiek erantzukizun kolektibo batetik ere eginak dira, baina nik uste irekitzen ditula eztabaida batzuk ez bakarrik feminismoarentzako, baizik eta beste mugimendu askatzaile batzuentzako ere, ispilu lan horretan baliagarriak izan daitezken gogoetak ere daudela, batez ere feminismoaren esparrutik egindakoa da, baina guztientzako baliagarri diren irakurketa horiek daudela, interpelatzailea dela, eta askoz gehiago esaterik ez, eskertzea nahiari idatzi izan, onartu izan lehenengo eta behin gure eskaintza, eta hemen gaudela gaur, aurrekoan galdetzen niolako, galdetuko niola igual zergatik idatzi zuen liburu hau, eta esaten zian, lehenengo eta behin zuek esan didazuelako, ez? Orduan horrekin bukatzeko, eta ja paso ematen dio gara. Nik uste dutena den, holan izaten da, baina inorrez da mutu, orain arte, baietz esan izanagatik, eta beraz, bagia da, sintesi lana gora aipatzekoa dela, ez Andonik esan bezala, eta oraingoan, ere, esperientzietatik edo idatzi duzu liburua, zure filtrotik, zure larrutik, zure izenean dago liburua, ez dago erakunde elkarte edo dena mugimendu baten izenean, eta hori erantzukizuna eskatzen du, ez, Andonik esan bezala, eta ausardia puntu bat ere, bai. Behintzat plazaratzeko, gero, eta onartzeko, gero etorri daitekeen eztabaida hori, ez? Liburuaz, holanako 3 atal nagusi ditu, ez? Nondik gatozen, gero gaur egun dauden tabuak edo aletzen dituzu, eta nora joan nahi dugun esanez bukatzen duzu, edo zu gure begiradatik, ez? Eta kolektiboetan egindako ibilbideak ematen dizun esperientzia horretatik. Bertsolariek bezala egiten diguzu gonbita titulotik bertatik amaieratik hasteko, eta galdetu holan hasteko bi galdera orokor, litzateke hori bat, zer esan nahi duzun tituloarekin, amaieratik hasi horrekin, eta gero nondik idatzi duzun liburua edo ze kezkei erantzunez idatzi duzu. Bale. Arratsalde on dan hori, eskerrik asko, familia eta lagunok, porque hemen sauzienok hori sari.
Bueno, placer bat, zuekaz hemen egotea, etxean sentitzen az, beraz, lasai hau. Eta, bueno, lehenengo gauza eskertzea bai Garaziri egindako zuzenketa eta feedback lan guztiagaitik. Osea, liburu hau ere hortik dator, eta super gustora nauzentzu horretan. Eta zelan ez, Andoniri eta Itziri, osea, esker mile ez, nire paranoia guztiak momentu baten apur bat bai kokatzen laguntzearren. Amaieratik hasi, bueno, amaieratik hastearen tituloa, bueno, ez da liburua amaieratik hasi behar sariela irakurtzen, batzuek egin da bi, Baina horretaz aparte ez, niretzako ez, liburua idatzi ostean, bai gure neban feminismoa ez, aldaketako paradigma legez kokatzea, ulertzea ez, feminismoa badala dena edo guztia aldatzeko teoria, marko hori, eta neba zentopetan ez, zelan, eta behintzat etorte azte zen izenburu guztiak ziren bilguneko leloak, nire etxea hori da, eta horri bueltak ematen ez, momentu baten Izaki Gardenaken CD-a entzuten, ez? Momentu baten esaten dugu kanta batek amaieratik hasi dena aldatzeko, ez? Eta horretorri jaten, eske, klaro, hori da, nahi duguna, ez? Ez bakarrik, lehenengo gauza edo evidenteena bada, ez? Amaiera hori irudikatu behar dugula, edo nora heldu nahi dugun hori irudikatu behar dugula, eta oso argi uki behar dugula gure artean eztabaidatu eta gure artean adostua norantzagoa zen, jakiteko nondik hasi bertara heltzeko, ez? Baina bigarren zentzu batean ere ulertzen neban, zeren, hau da, amaieratik hastea bebai bada gaur egun bizi dugun, ez? Desesperantza edo amaiera horren abismo horretan gauzena, ez? Gerra komertziala, gerra militarra, ez dakit zuen bunkerrak zelan doazen momentu honetan, edo zuen 72 orduko motzilak, nirea, ez dakit nire gurasoan garajera joan beharko nase bizitzen, baina ez, osea, deko bizi dugu, ez? Pandemiatik horrelako momentu oroko agitazio bat jazta bukatzen da, osea, danok bagoaz eta hemen bukatu da dena, ez? Eta bukaera horrek ez direla, benetan bukaera itxiak ez direla bukaera erabat tangibleak, ez? Bukaera horretatik hasierak etorri aldirela, ez? Eta beraz, bukaera horretatik ere badaukagula hasiera horrek emateko beharra eta agentzia, ulertuta guk mugimendu sozialek, eraldatzaiek badekogula agentzia hori, aldaketa hori eragiteko, strukturek existitzen direla eta strukturek pisu bate daukatela, baina ere, agentzia hori gure buruari ematea eta gure buruak hartzea aldaketa horiek aurrera eramateko. Eta kezken inguruaz, nipia kezka dekodaz, hemen batzuk komentatu dodaz eta batez ere kezka nagusi horretatik, zelan azkenengo 10 urteetan feminismoaren ulerkera ezberdinak garatu diren eta zelan gurean ere, diskurtso batzuk gaiendu dira, feminismoa despolitizatzaia dela, edo feminismoaren deriba bat dagoela, edo beste tendentzia batzuk eman direla, hau da, feminismoarekin edo olatu feministarekin lortu alditugula jendartearen erdia gure proiektu politikora txertatzea eta ez horren beste ulertzea feminismoak berak lagunduko digula nahi dugun jendarte hori eraikitzera, ez? Kezka ezberdinak nituen eta zelan ez, gero tabuetan sartzen azelean, mugimendu feministan ditugun hainbat korapillo, ez direnak oso errazak eta direnak oso korapillatsuak, horretan ere alegintzen apur bat sartzen. Pixka bat igual sartzen gara liburuan, ez dugu nahi ere guztia destripatu, baina zertzela batzuk ematearren, hor hasieratik bertatik idazten hasi zinenan, da gero ja liburuan oso presente, zeharka, zuzenan baita ere, intersekzionalitatearen ideia nabarmentzen da, eta zuk nolabait, alde batetik azpimarratzen duzu ideia hori ez idea bezala, baizik eta mundua ikusteko modu bezala egondala euskal feminismoaren sorreratik bertatik, baina gero ere egiten duzu, nolabait, egiten duzu horren kritika bat ere, edo horren ez dakit desfase bat, edo ere batzuetan bilakatu dela dogma bat ere esaten duzu. Pixkat korapio hori azaltzearren edo. Bai, intersekzionalitateaz askotan
berba egin dugu mugimendu feministetan, nik askotan hitz egin dut, beti ere bilgunearen aterkipean edo izenean, eta momentu honetan aukera eukin dut desinterseksionalitateaz hitz egiteko gehiago, nire kezketatik, eta hor dogma moduen jartzen eban, apur bat, sasatzeko, ulertzen dodalako, interseksionalitatea nik marko moduan ulertzen dut, hau da kokaleku bat, mundua begiratzeko, eta zuk zure kokaleku horretatik zapalkuntza ezberdinak ulertzeko, eta hori da euskal feminismoak hasieratik egin ebana, hau da, nazio, klase eta genero kokaleku horretatik edo zapalkuntza horietatik politika edo proiektu politikoa planteatu, eta momentu honetan interseksionalitatea bihurtu da ia feminismoaren sinonimoa, eta esango nuke, inkluso batzuen kasuan, bilakatu dela helburua, Lortu behar dugu politika interseksionalak egitea. Zer da hori, momentu batzuetan hitz egiten da interseksionalitateaz, anistasunaz hitz egingo bagenu moduan, eta interseksionalitate hori bilakatu da gure obsesioa bertatik hitz egiteko. Eta, karo, momentu batean, mailakatu da politika identitarioia batekin, Evidentemente, nik liburuan, komentatzen dut, nik uste dudala interseksionalitatea txarto ulertzea dela, identitarismoan erortzea, azken finean borroka batera heltzen zarelako, baina ez da bakarrik hori, ez dela guretzako helburu bat, baizik eta hasiera bat, hasiera bat da marko interseksionala edo kokapen interseksionala, eta hortik egin behar ditugu gure proiektu politikoak, apur bat buelta ematea gaur egungo tendentzia horri, edo hori da behintzat nire proposamena. Horrekin, nolabiteko lotura ere badauka, baina, eta bada beste ideia bat ere liburua sarkatzen duena, baina baita ere, baduela bere tarte espezifikoa, eta bada, historikoki eta gaur egun oraindik ere, ez bakarrik teorikoki, baizik eta mugimendutan eta batzuen jarreretan agertzen den ikuspegi bat dela feminismoarekiko ez ikustea teoria oso bezala, edo identitarioa dela, edo partziala dela, pixka bat zuk horri ematen diozu zentraltasun bat eta horren kritika bat egiten duzu, pixka bat horretan sakontzearen. Bai, horre sartzen az momentu baten nire tendentzia historizistetan, eta zuzenean esaten dut, horre hainbat gauza, feminismoaren kritikei dagokizonez alde batetik, auzi identitarioa edo identitarismoaren gatazka hori oso lotuta egon dela, kritika batek feminismoak deriba bate eukin dabena, bihurtu dela feminismo kulturala eta bakarrik atenditzen diola hori, kulturan eman beharreko aldaketa batzuei, eta ez benetan harreman materialei, eta nik esango nuke Euskal Herriko mugimendu feministak bere praktika politikoan hori ezeztatu dabela, liburuan asko pare baten aipatzen doa moduan, baina bestalde batetik feminismo liberalaren edo burgesaren ideia hori, azken urteetan, nik behintzat entzun dodala leku guztietatik, eta hor momentu baten nik komentatzen dut, feminismo liberalaren falaziaz hitz egiten dut, eta aitorpen bat ematen diot, Euskal Herriko markoan feminismo liberal bat berez ez dela existitu, guretzako feminismo liberala edo behintzat esker independentistan kokatzen garen pertsonentzako feminismo liberaltzat hartu geinke, EAJ-aren inguruan mugitzen diren emakume batzuen diskurtsoak, baina eske EAJ-aren praktika politikoa feministatzat momentu baten izendatzen bada beraien oportunismo elektorala edo politika oportunista bateri lotuta, eta ez horren beste tradizio bati erantzuten diona, eta feminismo liberala bada estatu batuetan garatzen den feminismo bat, bertako tradizio bati erantzunez, eta orduan behintzat ez da iguzan gauzak konfunditu eta gauza bakoitzari bere izenez deitu. Beste asunto bat da, feminismo zuria, baina hori bada beste eztabaida bat, baina momentu batean parekatzen dira feminismo liberala, burgesa, zuria, dana da bardin, eta horretan sartzen da euskal feminismoa, eta guazen behar daben errespetua mantentzea feminismoari, beste korronte batzuekin egin dugun moduan,
edo beste teoria batzuekin egin dugun moduan asmatzen, korronte ezberdinak daudela, feminismoan berdin, eta zergatik ez gara kapaz identifikatzeko korronte horrek ezberdinak direla eta korronte bakoitzak zer babesten daben. Beste gai batera inen dugu salto, eta malez feminismoari buruz mintzatzen garenean, eta euskal feminismoa ez dago hortaz aparte, agertu behar da indarkeria matxista, eta liburu honetan ere zuzenean eta zeharka agertzen da eta hemen. Eta eskatzen duzu, liburuan nolabait eskatzen duzu edo agertzen da hausnarketa bat ere behar dela edo behar dugula ezkerrean, edo ezkerrean militatzen dugun aldetik, ez dakitze gabezia ikusten dituzun edo nondik esaten duzun hori. Gai oso potolo bat da hau, indarkeria matxistana bere horretan. Gurakonek zentratu nire keska gure etxeari begira. Eta, lehenengo gauza aitortza bat egitea ezker independentistan eta hau osatzen duten erakunde ezberdinetan egindan lan guztia, feministek egindako lan guztia plan feministetan, idazkaritza feministen sorreretan, hori ere borrokatu behar izan delako, protokolo feministak egiterakoan, baina liburuan aipatzen dut beste esfera bat eta oso lotuta dago azken urtean, esango nuke, edo igual 2 urteetan, sare sozialetan emondan tendentzia horrekin, salaketekin, edo nik salaketak baino gehiago ustete aztez, Kristina Faiarasek erabiltzen daben terminoa berantzako testigantzak direla, azken finean, salaketa bat izateko, beste prozesu bat martxan jarri behar delako, eta azken finean, sare sozialetan edo sare sozial horietara idazten duten emakume horiek ez dutelako salaketa bat helburu moduan, baizik eta beraien errelatoa, beraien egia kontatzeko behar izana, Eta nik liburuan oso argi planteatzen dut, gauza bat da tresna, beraren hausnarketa, tresna sare soziala, nabil berbedan, edo Instagrameko kontuak, tresnaren inguruko hausnarketa ezberdinak, mugimendu feministak egin behar dituenak, aldatzen delako gure praktika politikoa eta indarkeria matxistan orain arte egindako hartatzeak eta salaketak, eta hori mugimendu feministari dagokio, baina esango nuke eragile mixtoetan militatzen dugunok gure buruei ere galdetu beharko geniekela, zergaitik horren beste emakumeak sentitzen dute beharra espazio horietan beraien egia kontatzeko, eta zergaitik beraientzako da espazio hori segurua eta ez gureak. Eta zer gertatzen ari den horrez, eta hori identifikatzea. Ez bakarrik eragile mixtoak, mugimendu sozialetako eragile mixtoak, baizik eta, igual, momentu batean, instituzioek ere galdetu beharko lukete zergaitik ez datoze gure gana, indarkeria matxista hauen biktima guzti hauek gure gana salatzen, zer dabil gertatzen hori, nun sortzen dira espazio seguruak, zeintzu dira espazio seguruak eta zeintzuk ez. Eta, horre egiten dut oso interpelazio zuzen bat, uste dutelako badala zerbait luze pentsatzeko eta ez dela erraza, korapilo asko mugitzen duelako eta ez dalako inongo barita magiko batekin konponduko azken finean, sare sozialak direlako oso esparru handia eta virtuala, handitasun horretik ulertuta. Horrekin lotuta, nabarmen, liburuan egiten zaigu nolabait gizonei egiten zaizkigu interpelazio desberdin batzuk, batetik kritikatzen da edo esaten da, egon garela, gaudela, jarrera defentsiboetan, askotan, bestetik boterea dugun edo daukagun gizonek askotan ez dugula edo ez dela prozesu feministarik egin edo bururaino eraman, eta hirugarrenik proposamen edo prozesu feminista eraldaketarako tresna ulertu baino diskurtsoak osatzeko elementu bezala ulertu dugula, eta hori oso ondo ikasi dugu, hori egiten, baina bestea zain beste, Zuk aipatzen duzu, eztabaida ez dela, gizon batzu bai, edo besteak ez, baizik eta mugimendu gisa egin behar dela, eta behar direla mugimendua gai horri
Osea, lehentasuna emango diotenak eta bitarteko feministak erdigunean jarriko dituztenak proiektu askatzaile bat osatzeko. Ez dakit, pixkat gauza guzti horietan. Hau, apur bat dago aurrekoagaz lotuta, ez? Azken finean, espazio seguro bat, espazio feminista bat delako, ez eta zelan lortzen duzu espazio bat edo erakunde bat feminista izatea, ez? Eta nik daukadan sentsazioa bai bada batzuetan, ez? Kualitatiboa den militantzia batek, ez, formakuntza bat jasotzen duela, baina azken finean behar duguna da esker independentismoko kapa guztietan feminismoaren begirada eta sentsibilitate horiek presente egotea, ez? Eta hor lortuko da momentu batean, ez, auzoetan eta oinarrizko esparruetan ematen diren erasoak askoz ere errazago identifikatzea eta ez bakarrik identifikatzea, baizik eta sentsibilitate feminista horretatik lortzea benetako hartatze bat ematea. Azken finean, protokolo bat ez du esertarako balio ez bada aktibatzen, ez? Eta askotan hori gertatzen zaigu. Heltzen danerako protokolo aktibatzera da, denbora batean pasatu denako eta zurrumurruen bitartez emon diren eraso guzti hoien entzuketak bestalde batera begiratu izan dugulako, ez? Eta nik uste hor dakogula oso arazo larri bat eta hori konpontzeko irten bideetareko bat izan daiteke, ez? Mugimendu bezala konpromisua hartzea benetako formakuntza feminista bat oinarrizkoa bada ere ematea, eta ez nabil berbetan teoria feminista, ez nabil benetan benetako zer dan, osea feminismoa praktikan jartzea, zer dan, eta hori militantzia feministarekin lortzen da bakarrik, ez? Eta gero hor formakuntza feminista sari nazenean eta gizon batzuk bai, eta beste batzuk ez, da nik benetan pentsatzen dodalako ulertzen dala sektore batzuen aldetik eta gizon batzuen aldetik batez ere feminismoa izan daitekeela herramienta bat jendea gure proiektura batzeko, hau da, boskak lortzeko edo proiektura batzeko, eta ez horren beste benetan gure praktikan txertatu nahi dugun zerbait. Eta horregaitzik erabiltzen dut partzial hitza, ez? Askotan eman dalako horrelako iruditegi bat, jendartearen erdiaren berdintasuna lortzeko dela feminismoa, eta nik liburu osoan zehar esaten dudana da, hori ere bai, baina batez ere da eraldaketa sozialerako marko politiko bat, ez? Eta horretan bai jartzen dute zera eta badakitez mugitzen da bezala gauzak, eta hemen ardura guztiona dela, ez? Eta horregaitik ez gizon batzuek ez besteek, eta ez gizonek bakarrik. Guztion ardura dena gauza da, ardura batzuk, beste batzuk baino handiagoak izango direla. Ez dakit erantzun badutzuten. Bale, bagoaz aurrera eta azken bizpahiru galderak ditugu. Beraz, joan pentsatzen, esan dituen gauza guztiekin, zerbait galdetu nahi duzuen edo zerbait seguro sortu zaizuela, igual ez oraindako, baina tabernarako. Baina, esan dugu hasieran nola Iparrorratza bildumak izan nahi duen eztabaidarako iturri edo eztabaida elikatzeko gai, ezta? Eta liburuan, zuk liburu osoan esanen nuke egiten duzu eztabaidaren apologia zuzena, eta ez dakit holan behar izan bat ikusten duzun feminismoan ere, batek igual kanpotik pentsatuko luke hain zuzen eremu horretan eztabaida egon badagola edo elkarrizketa behintzat badagola, baina ez dakit zuk azpimarratzen duzu eta beraz igual pentsa ezakegu beharrezkoa dela gaur egun hori edo badagoela hor hutsune bat edo zailtasune gaudela. Bai, tabuez aritu naze liburuan, zehazki horregaitik, ulertu dudalako, askotan mugimendu feministan gai batzuen inguruan tabuak izan ditugula eta eztabaidak emateko zailtasun oso handiak jakinda gatazkatsuak
zirela, ez? Eta esango nuke momentu batean feminismoan gertatu zaigula, bueno, gatazka horiek ekiditzeko eta mugimendua bera ez banatzeko edo banaketa horren beldurrarekin legitimoa dela, ez? Beldur hori, bueno, behintzate bainik, baina, bueno, ez, nire etxea den Bilgunetik beti egin dugu apostu bat, ez, aliantzen alde, gutasunaren alde, baina egia da batzuekin ezin direla gutasunak eraiki azken finean gutasun horietatik kanpo geratzen direlako violentzia eta jarrera eta bueno, postura ideologiko batzuk, ez? Eta esango nuke, bueno, hasi garela hoiek ematen, esango nuke guztiak ez, baina bueno, direlako oso gai potoloak, baina bai, eztabaidarako beharra badago, duda barik, nik esango nuke hemen nire kide militanteak direnak nahiko ados egongo zirela nirekin, ez basaduzi gero esan. Eta beste alde batetik, bai, gertatzen da, eztabaida ekiditzen dugula, bueno, gure proiektu politikoaren izenean, ez? Hau da, esaten dela, ez? Cerrar filas bat egiten dugula, momentu batzuetan gure proiektua edo gure etxea apur bat mehatxatuta ikusten denean, cerramos filas eta eztabaidak ekiditzen ditugu, ez? Hau da, ez etxean, kanpora begira, noski ez, baina etxean ere ez ditugu ematen eztabaida batzuk, ez? Eta eztabaidak ekiditzea bakarrik lortzen du gatazkak areagotzea eta handiagoak egitea, ez? Eta nik horregaitik oso argi esaten dut eztabaidatu behar dela beti ere, ez? Eztabaida, bueno, respetuzko eztabaida batzuk eman, ez? Ez dakit bukatzeko den, bueno, nik azken galdera daukat, eta eztabaidari eta elkarrizketari helduz, nik uste liburuak zeharkatzen ditu, nolabait daude bi elkarrizketa, batetik dago beste autore batzuekin edo gaur egungo feminismoaren eztabaidekin, ematen den elkarrizketa bat hor dago atzean, eta beste bat nabarmena ere da, ez dakit nola deitu, ez? Hiru tradizio, ez dakit, feminismoaren tradizio historikoa, euskal askapen mugimenduarena eta marxismoarena. Nolabait, horiek ere oso presente daude. Nola bizi izan duzu, hiru horien arteko batez ere bigarren elkarrizketa honetan, ez? Elkar gurutzaketa hori, pisua ematea bati, besteari, eztabaida hori nola agertzen da liburuan. Azkenengo biak diozu... Hiru tradizio horien batez ere, bestea nahi bauzu erantzun ere, bai, pixkat. A ber, claro, niretzako hemen gertatzen jat gauza bat, eta da niretzako euskal feminismoak berezkoa dekola, ez? Gurutzaketa hau. Da paradigma bat euskal feminismoak urte nahikotsu dituena, eta hortik gure praktika politikoa garatu dugula, eta berez, praktikan egunerokotasunean egiten dugun zerbait. Beste asunto bat da, ez, ja, teorizazioetara guten zarenean, hor, ez, jende batek, erabiltzen dituela, ez, postulatu batzuk, askotan entzun dugula, feminismoak klasea banatzen du, nazioak klasea banatzen du, feminismoak dena banatzen du, nazioa ere banatzen du, esagonek ez dakit. Eta, momentu batean ja bihurtu da horren errepikakorra bere botera galdu duela, ez? Azken finean, marxismo feminista batek tradizio luzea ere badu bere horretan. Euskal sozialismoarek ere badu bere tradizio hori, ez? Orduan momentu batzuetan ezbaian jartzen dena da feminismoaren gaitasun teoriko hori, eta azken finean, ez, denok ulertzen dugun txanponaren bi aldeen teoria hori ez gara kapazak, ez, feminismotik horri emateko, ez? Ulertzen dugulako bakarrik feminismoa dela banatzen duena guztia, ez? Eta alegindunaz liburuaren atal ezberdinetan hori ere jorratzen, ez? Eta momentu batzuetan, nik aitortzen dut, evidentemente feminismoak ez dauka marxismoak, baino gaitasun analitiko eta proposamen politikorako gaitasun gehiago, bai eske aldrebes ere ez.
ez? Eta feminismoak baditu gaitasun horiek, eta feminismoa beharrezkoa da, eta feminismoa bada eraldaketa sozialerako paradigma oso bat, ez? Ez da bakarrik, eta errepikatzen du jendartearen erdiari eskubide batzuk lortzeko proposamena, ez? Eta uste dut horretan dagoela klabea, egia da ez dago kapitulu bat marxismoa, feminismoa, eta nazio, ez, hori ez, baina, esango nuke ez, liburuan zehar, errepikatzen dodazen ideiak badirela azken finean, nik ez dudalako ulertzen mundua ez bada hortik, edo nik ez dudalako ulertzen nire amaierako helburu hori ez bada ez, hiru praktika edo tradizio politiko horietatik eraikiko den Euskal Errepublika hori ez bada. Eta horrekin, gehiago nahi baduzu jakin, irakurri liburua. Hoxe, ezakite galderarik sortu zaizuen. Ikusten duzuen bezala, teorizazio edo teoria hutsetan geratu gabez, jarduteko intuizioak eta proposamenak ere ematen ditu. Gero egia da, seguramente, barriro irakurtzen badodan, gauzak aldatuko nebazela, fijo, ez da hori da Seguro. norikozetan da, ez da? Baina, Azken unen arte. Bai. Eta gaituko zenizkioke igual tabu berriak edo Tabu berriak. eztabaida berriak. Inork, galderarik? Bestela nik badut bat, bitartean, denbora pixkat gehiago emateko zuei, azalean agertzen da lehengo kafe xehatzaile horietako bat, ez? Aleak xehatzeko eta kasi usaindu daiteke kafea. Eta zer dela eta? Zer lotura dauka kafeak liburu, ez? Feminismo aldaketarako paradigma izatearekin? Kafea eta feminismoa nik ez dut bata beste barik ulertzen. Ez dugu nahi. A ber, gainera, esan behar dut, azala egin duenak ez, lortu duela bebai ideia oso ondo plasmatzea ez. Azken finean, hainbat gauza. Eureke aleak ez, dekozen gogortasun horretik eta oraindik landu gabeko zerbait izatetik ez, otua dagoen kafe hori heltzerakoan, heltzen dela ez, lanketa hori eta, igual ideia generala bai bada hori, badauzela gauza asko momentu baten ematen da bezala olako ze handiak diren edo ze korapilatsuak eta lanketa egiten hasten zaren horretan lortzen dozula kafe hori, usain gozoa daukanana, aroma hori ez, eta kafea egin aldozune hori. Beste alde batetik ez, lehen tradizionalki, nire obsesio historikoak, kafea egotzen zen komunitatean, eta hau da ez da bakarrik edo pertsona batek bakarka egiten duen praktika bat, hori da, ritualaren zentzu horretatik eta pazientzia ez, behar dela hau da, gaur egun zuke bestelako zera modernoetan egiten dozunan, botoi bateri emoten dutazu eta jazta ez. Sarra izan behar zen ez, horrek behar duen pazientziarekin eta horregon behar zarela ezin dozuzuk geratu ez. Eta gero bebai, kafeen beharra ez, eta hori bai bada zerbait bilgunetik hartuko dudala, eta da Amaia Zufiak jardunaldi feministetan egin zuen horrelako apologia bat kafeen beharraz ez, eta militantzian dabilen edonok badakize importanteak diren kafeak hartzea eta ez kontraste txiki handi horrek eta kafe bat dut, ez dakin horrekin eta bihar eta etzi eta zauz 5 ordu kafeak edaten eta ez, eta baina ze importanteak diren eta ez bakarrik bilera serio eta horrek, baizik eta kafeen momentutxo horrek ez da. Eta niri kafea asko gustatzen jatela. Hori nahi zen duten batzuk entzun. Inork? Eta bestela, kafearen zapore mikatz goxonekin geratuko gara. Mila esker Naia, mila esker Andoni, eta plazer bat, zuekin hitz egitea.
Eskerrik asko.